Ongi etorri beste bideo batera. Pioi amaierekin jarraituko dugu, eta oinarri guztiak ikusi ditugunez, orain ariketa batzuk egingo ditugu. Bideo honetan oposizio ariketak ikusiko ditugu. Diagraman zuriak irabazi behar du, eta horretarako pioiren bat jan behar du. Leheneko mugimendua errege D3 da. Oposizio virtuala deritzon, oposizioa lortuz. Hemen beltzak bi aukera ditu. Errege F7 eta errege E7. Errege F7 eta gero zuzenean galtzen du B5 pioia galduko duelako. Errege D4, errege F6, errege C5, errege F5, errege B5 eta olazteketa hau zuriak irabaziko du. Errege G4, errege B4, errege H4, B5, errege G4, B6, H4, B7, H3, B8 dama, H2, dama B7. Eta justu diagonalean gaude, koroazioa ekiditeko. Beraz, errege D3 eta gero, B5 pioia edo C5 laukia besteko, errege E7 da kakue. Eta orain, ez zinda jokatu errege D4. Pioia jateko, ze orain errege D6 oposizioa hartzen du, eta hau berdinduta dago. Errege E7 eta gero, irabazteko mugimendu bakarra, errege E3 da. Hemen saiakera asko ditu, baina kontuatu bergea, errege beltza erdian mantendu egin behar da. Hau da, D-zuta bera edo F-zuta bera mugitzen badin bada, errege zuria kontrako norantzan mugituko da eta pioi bat irabaziko du. Ari bidez. Errege D7, errege F4. Errege D6, errege G5. Eta ze gertatzen da D6-ira edo F6-ira mugitzen baldin bada, orduan zuriak oposizioa hartuko du. Errege D6, errege D4 eta oposizioa hartuta da. Hori geroago ikusiko dugu errazago. Beraz, errege E3 eta gero, gehien aguantatzen duena, errege E6 da, errege E4 oposizioa hartuz. Errege F6, errege F4, oposizio hartuz, eta orain bi aukera ditu, errege E6, errege G5, eta pioia amilera hau irabazita dago, errege G5, errege H4, errege C4, errege G4, errege B4, H5, errege A3, H6, B4, H7, B3. H8 dama, B2. Eta hau oraindik ez dugu ikusi, laster ikusiko dugu dame eta pekien amaierak, hau irabazita da. Noski, errege F6 eta gero, beste pioia batera jun daiteke, errege D5, errege F5, errege C5, errege G4, errege B5, baina hau berdinduta dago, lehen ez bezala. Errege H4, errege C4, errege G4, B5, H4, B6, H3, B7, H2, B8 dama, H8 dama. Eta hau berdinduta da. Beraz, errege F6 eta gero, irabazteko mugindu bakarra, errege F4, oposizioa hartzia. Gero ikusiko dugu, ze gertatzen da pioia babestuta mantetzen duenean errege beltza. Baina beste pioiarekin. Hau da, errege E4 eta gero, errege F6 ordez, errege D6-ra joten baldin bada. Simetrikoa da. Hemengo erantzuna. Lehen bezala, errege D4 jokatu egin behar da. Errege F4
ez du irabazten. Errege dela eta gero, lehen ikusi dugun bezala, errege E6 jokatzen badin bada, zuriak irabaziko du. Errege E6, errege C5, errege F5, errege B5, errege G4, eta lehen ikusi dugun bezala, dastaketa zuriak irabaziko du. Beraz, errege C6. Doia abestuz, lehen errege G6 egin genezakeen bezala. Baina orain errege zuriak lauki kritikoak irabaztiko ditu. Hemen sartuko da. Errege E5. Errege beltza bultzatuz. Eta hemen egingo dut bide luzeena, baina hau irabazita dago. Errege C6, errege D5, errege B6, errege D6, errege A6, errege A6, C6 bakatu, errege A6, errege C6, errege A6, errege A B5, errege A B6. Ematen du, hau berdinduta egon behar dula, beltzako posizio hartu duelako, baina orain H kopioiek badaude. Errege C5. Ze gertatzen da beltzak oposizioa hartzen baldin badu, errege C6. Orain, peioanekin irabazita dago. Errege D5, errege B6, errege E5, errege B5, errege C5, errege B4, errege G5, errege C5, errege H5, errege D6, errege G6, errege E6, errege G6. Beltzak ezin du zapaldu ez F8, ez F6, eta ezin du H peioak gelditu. Beraz, hau irabazita da. Baina, errege C5 eta gero, oposizioa hartu orde, saiakera bitxi badauka hemen beltzak. Eta da, errege A6. Zergatik izaten dugu saiakera bitxi bat, zorain, errege D5-ek ez duelako irabazten. Orain, errege B5, lehen bezala, errege E5, errege B4, errege C5, errege C5, errege G5, errege D6, errege H5, errege E6, errege G6, errege F8. F8 logia lortu du beltzak, eta hau, berdinduta dago. Beraz, errege A6 eta gero, irabazteko oposizioa hartu egin behar da. Errege C6, errege A6, errege B5, eta hau, ikusi genuenen bezala, irabazita dago. Errege B8, errege B6, oposizioa hartuz. Errege A8, errege C6, errege A6, B6 jake, eta doiak koratuko. Eskerrik asko gore egoteagatik, eta horrengo bideo batera arte.